Guazen. Thank you so much, Professor Strickland. This was very enlightening. Mila esker, hitzaldi eder horregatik. Entzungo dugun Sandra Diaz ere, inspirazio iturri dira zientziara dedikatzen diren emakume askorentzat, eta horregatik, ohorea da guretzat beraiek banatzea azken tarte honetan ospatutuko ditugun Ikerbasque aitortzak. El objetivo de estos reconocimientos que otorgan el Departamento de Educación. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak eta Ikerbasquek ematen dituzten sari hauen helburua Euskadiko emakume ikertzaileak eta haien lana ikusaraztea da. Ikerlari belaunaldi berrien eredu eta inspirazio izan daitezen. Horretarako, ibilbide zientifikoko 3 etapa ezberdinetan dauden emakumean nabarmentzen dira. Etorkizun handikoa, sendotua eta aurreratua. Starting kategorian, ikertzaile gazte baten ekarpen nabarmenaren aitorpena jasoko duen pertsona, Sara Barja izango da. Ikerbasque Research Associate, ikertzailea Euskal Herriko Unibertsitatean eta Materialen Fisika Zentroan. Ezagutu dezagun. Frente a la pregunta o el planteamiento que se suele hacer de por qué que las mujeres hagan ciencia, hago el planteamiento al revés. ¿Qué motivos habría para que las mujeres no hiciesen ciencia? A mí no se me ocurre ninguno. Siempre he tenido la fortuna de que todas las personas que han estado acompañándome siempre se han molestado en darme el crédito que me correspondía al trabajo que estaba haciendo. Todo eso me ha dado la capacidad de crear ideas originales, crear financiación independiente, de tener una ciencia de excelencia, una colaboración, una transmisión de ese conocimiento. Pasamos ahora a la categoría Consolidator, que reconoce... Orain, Consolidator kategoriara pasatuko gara, bere ikerketaren moan ikertzaile lider bat saritzen duena. Eta horten, aitorpen hori Ainhoa Magaratxi dagokio, Ikerbasque Research Professor ikertzailea Basque Center for Climate Change delakoan. Primero estuve obsesionada con la arqueología. Leía todo sobre Egipto y quería trabajar en descubrir cosas nuevas. Y luego apareció Jane Goodall y fue donde me cambió todo y dije, pues yo quiero hacer lo que hace ella. En el caso de las niñas es muy importante que vean que hay gente como ellas que está haciendo esto que ellas quieren hacer pero que igual piensan que no pueden porque son todo hombres, pues que ese no es el caso. El hecho de ver mujeres que tienen hijos y que sigan dedicándose a la ciencia y viajando fuera. En el caso de España está Ana Travesset, que es un referente en ecología, tiene 2 hijos y sigue teniendo una carrera impresionante viajando por todo el mundo a día de hoy. Entonces ver que alguien puede hacer eso te anima a decir, pues yo también puedo, ¿por qué no? Eta azkenik, ikerketa arloko karrera osoaren advanced aitortza, Alicia Alonsorentzat da, UPV-HUko biokimika eta biologia molekular saileko katedradunarentzat. Bueno, yo creo que una cosa que tenemos en común los científicos es que mantenemos un aspecto de la infancia que es la curiosidad. Y si tú mantienes la ilusión y mantienes ese espíritu de curiosidad con el afán de intentar buscar tú mismo las respuestas, pues yo creo que tienes tarea para mucho tiempo. El problema en principio es el de la ciencia en general, que hay que divulgarla pues, para seguir captando gente en un campo en el que, comparado con otros, no está tan bien pagado y cuesta mantenerse en un determinado nivel. A la entrada hay una cierta paridad, pero para lo que sirven los referentes femeninos, sobre todo los referentes femeninos de personas que ocupan posiciones de liderazgo, bien en su centro de investigación, bien en su universidad, o bien en organismos internacionales, es para que no se queden solamente en estadios inferiores o medios, sino que aspiren a esas posiciones de liderazgo. Es una carrera de fondo, pero yo creo que en general la ilusión no se pierde.
Vamos a recibir ahora en el escenario a las personas que harán entrega de... Jaso ditzagun sari emaileak, Jokin Bildarratz, Hezkuntza Kontseilaria eta Ikerbasqueko presidentea, Donna Strickland, Sandra Díaz eta Özlem Türetzi. Txalo bero bat beraientzat, mesedez. La primera de las... Sarituetako lehenak, Sara Barjak, Ikerbasque saria jasoko du starting kategorian Donna Stricklanden eskutik. Txalo bat. Nadie les dijo nada. Consolidator kategorian Ainhoa Magratzek jasoko du aitortza Sandra Díazen eskutik. Eta azkenik, Ikerbasque Advanced aitortza Alicia Alonsok jasoko du Özlem Türetziren eskutik. Vamos a hacer un... Orain taldeko argazki bat egingo dugu, zatozte mesedez. Bueno, eta nahastu zaitezte pixka bat baita ere. Eta, bueno, zatozte aurrerago. Muchas gracias. Eskerrik asko, zorionak Iruroi, hementxe duzuen mikrofonoa, hitz batzuk esan nahi baldin badituzue. Sara, nahi duzunean. Bueno, hace 13 años... Duela 13 urte, doktorego ikaslea nintzenean, Passion for Knowledge batean ezagutu nuen ekimen jakin bat. Aurrerapen soziala ezagutzatik sustatzen ari zena. Orduan erabaki nuen, doktore osteko egonaldia arlo horretan egingo nuela erabaki nuen. Horregatik nago gaur hemen, horregatik jaso du sari hau Donald Stricklandren etxetik, eta horregatik are hunkigarriagoa egiten du guztia. Arro sentitzen naiz, orain proiektu horretako osagai txiki bat naizela ikusten dudanean. Sari hau eskaini nahi diet nirekin bidea egin dutenek, familiari, lagunei, une zailetan lagun izan ditudanak, eta emandako pauso bakoitza ospatu dutenak, aitortza hau. Jaso dudan aitortzak bat talde horrek egin duen lana aitortzen du, hori baita zientzia etengabeko ikasketa prozesu bat. Hezkuntza sailari ere, nire eskerron agertu nahi diot, Ikerbasque, Euskal Herriko Unibertsitatean, Donostia International Physics Centerri, materialetako arloari, atalari, izan ere zuen konpromisoa datozen belaunaldiekin ezinbestekoa baita. Ematen diguzuen inguruagatik, gure ideiak garatzeko ematen diguzuen bidaiagatik, ezagutzaren edo jakintzaren bide horretan erronka berriei aurre egiteko. Zientziaren komunitate barruan, mila esker.
Bueno, pues muchas gracias. Eskerrik asko. Eskerrak eman nahi diote Eusko Jaurlaritzari, Hezkuntza Sailari eta Iker Baski sari honegatik eta baitare eman diaten konfiantzagatik doktoretza aurreko beka bati esker abiatu zena DP3 ikastetxeari ere bai. Gaur ni jaso dute sari hau, baina Sarak esan duen bezala zientzia da talde lanaren ondorio, eta ni zorionekoa izan naiz talde bikainetan lan egin dudalako, bai estatuan eta baita nazioartean ere. Eskerrek eman nahi diet baita ere, nigan eragin bat izan duten emakume guztiei, erreferente izan ditudan oiei, maila personalean, zein profesionalean, zientzian bidea urratu duten emakume hori guztiei, eta bereziki ekologian arlokoei Sandra Díaz, ore bat baita haren eskutik sari hau jasotzea. Inguruko emakume ere eskerrak eman dizkiet, Amari, Izebari, eta haien belaunaldiko emakume guztiei, haien borrokari esker gaude gu gaur hemen. Eskerrik asko baitaren nire alabari eta haren belaunaldiko neskato guztiei, ze haiei esker duela 6 urte tikona zientziaren bidea usteko beharra sentitu dudan une bakoitzean sentitu dute hoiengatik zientzia bikaina egiten jarraitu behar dugula kalitatezkoa eta lanean jarraitu behar dudala horrelako ekitaldietan emakumeen ikusgarritasuna sustatzen dutenak beharrezkoak izan ez daitezen, ze hainbeste izango baikara emakumeak orduan aintzat hartu beharko gaituzkela. Eskerrik asko. Sailburu jauna, autoridades, público en general, ponentes. Sailburu jauna, erakundeak, jaun Andreok, mila eskerrik ez Baski, sariagatik, nire familiari gurasoei beti sustatuko zutelako ikaskuntza, eta inoiz eragozpenik jarri etzidatenean, ikerkuntzaren alde egin nuenean, nire referentiei ere bai, Espainetik kanpo egon ondoren ona itzuli zirenak laboratorio bat antolatzera Margarita Salas, nire arloan, Gabriela Monreale, Pilar Carbonero, Euskal Jatorrikoak seme alabei, lagunek endu dietan denboragatik, eta, bueno, orain bilobei esker bueltatzen diet lan hori, Fesik ire bai, nigan konfiantza izan zuelako, biofizikako atala abian jarri genuenean, hasierako mentorei gizonak, baina lagundu ziatenean, Vintorio Lusati, Manuel Cortijo, lankide guztiei, doktore gaiei bereziki, oraingoak eta iraganekoak, haiek ikaragarri irakatsi baitidate, espero dut nik lagundu izana. Ni Euskal Herriko Unibertsitatearen produktu arroa naiz, bertan garatu dut nire ibilbidea. Irakasle izan naiz, ikertzaile izan naiz, eta ezinbestean akademiari lotuta daude bi lan horiek, bi zeregin horiek, eta hor daukagu erronka. Gero eta zailago den egoera batean, biak garatzen jarraitzea. Hori garrantzitsua da unibertsitatearentzat eta gizartearentzat. Ibilbide zientifikoa maratoi bada, baina bitxia, ze helmuga gero eta urrunago dago, amaiezina da, ez daukan mugarik, baina horretara hurbiltzen saiatzea horrek eramaten gaitu hilezkortasunera. Emakume euskaldunak buru gogorrak gera, jarraitu horretan. Eskerrik asko. Yourself now. Thank you. Enhorabuena a las tres, muchísimas gracias. Zorionak hiruroi, mila esker. Aitortzarekin bukatutzat emango dugu gaurko saioa.
Eskerrik asko guztioi Passion for Knowledge jaialdiaren lehen saio honetan gurekin izateagatik, eta jakin bihar ere zuekin izango garela hemen Victoria Eugenia Antzokian, arratsaldeko 6-etatik aurrera. Juan Ignacio Zirak, Sandra Díaz eta Didier Keloz izango dira gure biharko gonbidatuak. Eta teknologia kuantikoez, klimaren aldaketaz eta astrofisikaz arituko zaizkigu. Muchísimas gracias por venir. Mila esker gaur hemen izateagatik, bihar arte.